Astebete ja da Realik gabe, liga gelditu da eta selekzioen geldialdi honek, futbola utzi dugu, baina beste era batekoa. Eta orain berriz ere Reala bueltan izango du asteburu honetan eta balorazio orokor txiki bat egin beharko dugu zer izan den orain arte Reala eta zer datorren aurretik, Markel. Hori da, aurten, kanalian sartuko dugun beste formatu bat aurkeztuko dizugu gaurkoan. Badakigu hainbat kanaletan hau itxen dela, NBA-an adibidez ere hola itxen da, baina guk hilero, hil bakoitzaren amaieran, ingo dugu hilabeteko valorazioa power rankinga, gure bost jokalari garrantzitsunekin, edo behintzat errendimendu onena eman duten bost jokalariekin. Bai, ez da guk asmatu dugun formatu bat, hau Ez. orain arte egin izan da, baina interesgarria da, ze balioko digu ikusteko zeintzuk izan diren onenak eta hilabete batetik bestera ze Hori aldaketa da. egoten diren, ez? Ze jokalari diren erregularrenak, zeintzuk igo duten beraien forma, jeitsi, orduan nik uste dut nahiko interesgarria izango dela. Egingo duguna izango da, bost jokalari aukeratu eta gero ohorezko aipamen bat, ez dena sartu top bost horretan, baina egon daitekena ere, ez? Orduan nahi baduzu horretxekin hasiko gara, abuztuko bost honenekin eta ohorezko aipamenarekin. Hori da, orokorrian laburbiltzeko abuztua motz, oso kaskarra izan da, ez? Bi berdinketa eta porrota bat, Realak partida guztixetan gol bat jaso du, eta hau albiste da, aurreko urtietan ez da hori gertatu, eta, 16. postuan ligan, eta ez da markagailuan aurretik jarri partida baten ere ez. Hau esan da, ohorezko aipamenakin jungo gera, claro, partida gitxi izan dira, denboraldi hasiera da, orduan ez dakagu erreferentzia askorik, ranking hau itxeko ez, baina gu zifretan eta batez ere sentsazioetan oinarritu gara. Bai, hori da, nik uste dut oraingoa, hau lehena izango dela agian zaiena egiteko, ze Bai, erreferentzia gutxi dauzkagu, eta orduan ohorezko aipamen bezala, Igor Zubeldia sartuko dugu. Pixka bat kontraesankorra da, agian Realak partida guztietan golak enkajatu dituela, eta guk hemen lehenengoa defentsa bat jartzea, baina Igor Zubeldiak 28 despeje egin ditu liga hasiera honetan, eta bera izan da titularrena ez, atzeko lerro horretan. Orduan, ez dugu top bostean sartu, baina horrezko aipamenean behitzan pai. bai, defentsako liderra dela erakutsi digu, eta naiz eta, hori, zuk esan duzu bezala kontra esankorra dirudi, partida nahiko onak edo behintzat ez du oso gaizki jokatu. Gero, top bostera juten bagera, top bostian horri oskan sartzea erabaki dugu. Egisa da lehenengo partida, lehenengo bi partietan ordezko bezala zizuala, minduta zegoalako eta karga gestio horrengaitxik, baina ikusi duguna oso ondo egon da, ez? Gol bat sartu du, expected gola 0,5ekoa zan, hau da, 0,5 gol loiek ikusita, geixo sartu ditu, orduan hori albiste hona da. Bai, agian Oskarsonekin gertatzen zaiguna da, gehiago gustatzen zaigula, bankillotik irteten denean, amaikakoan Bai. ikusten dugunean baino, ez? Agian ikusi genuen Oviedoko partidan pixkat desagertuta egon zela eta gehiago kostatu zitzaiola, baina Espainiolen aurka sartu zenean oso ondo egin zuen, eta gero egia esan ere, Valentzian oso aukera garbi bat izan zuen gola sartzeko, eta gero, ez zuen asmatu, ez zuen sorterik izan, baina Oskarson konfiantzarekin ikusten dugu, aurre denboraldi oso on bat egin du ere, eta orain ikusiko dugu, ea noiz arte dagoen geldirik, ez, lesio Bai. horrekin, baina agian Madrilen aurka ez dakigu, baina hurrengo asterako egon daiteke prest. Gainera aurreko urtean ikuste dobleteren bat ere sartu zuela bankillotik atera eta orduan Valentziaren aurka ikusten sartu dugu zuen, irailean gainera. ere. Orduan ikusten dugu ere hor revulsibo bezala, titular bezala baino beto aritzen dela, ez? Ta Bai. top lauean nor dakagu, Xon? Top lauean sartu dugu, azkenean topean sartu behar genuen jokalari bat nik uste dut derrigorrez, eta Bai. pasaden urteko erreferentzia izan da gainera, papeleta asko zituela hemen egoteko. Jon Gorrotxategi. Agian polemikoa izan daiteke laugarren postuan jartzea, ze nik uste dut honenetako bat izan dela, baina oraindik ez dugu ikusi Jon Gorrotxategi onena, eta oraindik ez dugu ikusi amaikakoan jarraikortasunarekin ere, Baina hala ere, 112 minutu dira, ikusi dugu Zubimendiren ordezko bezala balio duela eta jokalari oso garrantzitsua izango dela seguru denboraldi honetan. Bai, lehenengo partida zuan jokatu minduta zegoelako, baina atera danian eta bigarren partida
incluso debutatu zuanean, ikusi genuen baloia hartzeko gozia dakala, ez? Saiakera asko itzen ditu, hori, buelta emateko eta baloia aurrera eramateko, eta nik uste hori garrantzitsuena dala, ez? Baloia aurrera eramatia eta segotia horatzian paseka ematen, eta hori, azkenean zifra oso onak dira, ez? 10 errekuperaketa, esan dozun bezala, eta bai defentsan eta bai erasuan, garrantzi handia duan jokalaria. Bai, nik uste dut oso abila dela eta trebetasun handia duela baloi gabe kolokatzeko, ez? Bai. Hau, Zubimendik bazuen eta oso zaila da horrelako jokalariak aurkitzea, baina 12 errekuperaketa horrek nik uste dut hori erakusten dutela ere, ez? Baloi gabe oso ondo mugitzen dela, oso ondo ulertzen duela jokua, eta gero, zuk esan duzuna, garrantzitsua da, pertsonalitate hori izatea, baloia ez mugitzeko zentralen artean, baizik eta berak hartzeko taldearen timoia eta aurrera egiteko. Eta erantzukizun guztia hori da. Hori da, oraindik oso gaztea da, baina esperantza handia du berarengan. Hirugarrenen postura joaten bagara, beste jokalari garrantzitsua daukagu, eta gainera, geldialdi honetan, Espainiako selekzioarekin, Kriston Maia eman duena. Bai, Espainiatik kanpo jokatzen duanean badirudi hobeto jokatzen duala ez dakigu zer gaitxik, dan kamisetan kontua, inguratzen dioten jokalarien kontua, baina Espainiakin ez dakit zean gafiak gera, claro, atzo 3 asistentzia eta aurreko gunean gol bat. Osea, zifra oso onak dira. Eta 2005ko partidetan, selekzio mailan uste dut, gol partizipazio gehien izan duen 3. jokalaria dela Europa mailan. Bai, ala izan da. Momentuz realakin. Bai. Momentuz realakin, 238 minutu jokatu ditu, 3 lehenengo 11koan, eta asistentzia bakarra. Egisa da, gol pase asko euki dituala ez, horri Oskarsonek bat eukizuan Valentzian, Braisek beste bat, orduan, media punta horretan ikusten ari gara, baina aurrelari bezala ere, badakigu, posizio hori ondo etortzen zaiola. Bai, oraindik ez du golik sartu, baina gola hurbil euki du. Eta gainera, posizio berri horretan ikusi dugu balio duela, oso jokalari berezia da. Lehen esaten bagenuen Jon Gorrotxategi jokoa ulertzen duela, nik uste dut inork ez duela jokoa hobeto ulertzen Mikel Oyarzabaleko baino realean. Orduan, nik uste dut 11kotik ateratzea ezinezko izango dela, ez badago oso gaizki, eta jarraikortasunarekin ikusiko dugula, ez bada 9 moduan, 10 postu horretan denboraldi osoa ikusiko dugula Mikel Oyarzabal. Nik uste 11kotik ez dugu laterako eta top 5etik segurazki erez. Ze badakigu Mikel Oyarzabal Realarentzat oso garrantzitsua dela, eta Mikel gaizki dagonean segurazki Reala ere oso gaizki ongo dela. Orduan alde horretatik... Bai, lasai egon gaitezke ez. Bai. Baina agian Mikel Oyarzabalek ez du hainbeste dizdiratzen urrengoko biak bezala, Ze top 2ra joaten bagara, Japoniarra, Take Kubo daukagu. Zenbaki aldetik, gol bakarra sartu du orain arte, 3 partidatan, Valentziako gol hori, baina Realaren argudio nagusia da, erasoan, pasaden urtean moduan, aurten ere horrela hasi du denboraldia. Bai, urteroko goze hori mantentzen jarraitzen du ez, goleko 13 akzio sortu ditu, hauek asko dira, taina 7 pase klabe eman ditu. Orduan, Realeko joko ofentsibo horren arrazoietako bat da ez, bestiak ematera, gure top batian, eta hoin bai, ezin genuen beste bat jarriz azkenean, 3 partietan MVP izan da nere ustez, naiz eta nik lehenengoan Kubo esan, Ander Barrenetxea. Bai, nik uste dut hemen zalantza gutxi dauzkagula. Eta niri harritu nagoena da, nahiko eztabaida egon dela, batez ere Twitterren, Barrenetxeak jokaldi asko sortzen dituela, baina bat ere ez duela ondo amaitzen, ez? Alde batetik ulertu dezaket, jendeak hori izatea, baina beste batetik uste dut denboraldi hau oso ondo hasi duela, goze handiarekin eta orain arte ikusi ez dugun energia batekin, eta nik uste dut horrela mantentzen bada oso zaila izango dela top 5 honetatik ateratzea. Gero egia da, zenbakiak eskatu behar zaiola, golak, asistentziak, nik uste dut hor ere guk exigitu behar diogula, baina oso ondo hasi du denboraldia, hori nik uste dut ezin dela esan. Nik uste aurreko denboralditatik ezberdintzen diona aurtengo hasierakoa dala goze hori mantentzen duela partida osoan ziar, ez? Ikusten genuen aurreko urtietako partida gehienetan, 2-3 jokaldi hon itzen zituela, eta gero desagertuta zegoela aurrengo minutu guztietan. Eta aurten ez, claro, azkenian ondo ateratzeko aukera asko euki behar dituzu edo saiakera asko behar dituzu. Orduan, persistentzia hori
nik uste ona dala, naiz eta akzio asko golian ez amaitxu, ez? Claro, gainera, 80 minutu jokatu ditu denbora asko egon eta gero jokatu gabe 80 minutuak. Nik uste dut Sergio Franciscok ere kapitainetako bat izendatu duela, berarengan konfiatza handia duelako eta Barrenetxearen bertzio on hori berreskuratu nahi duelako, orduan nik uste dut top bat honetan bera egon behar dela. Ikusiko dugu, iraileko top bostean ere sartzen den, baina momentuz, honek izan dira gure bost jokalari honenak eta gero ohorezko aipamena, eta ikusiko dugu urrengo hilabete hasieran nortu geratzen diren eta nortu galdatzen diren. Hori da, konta iguzu zuek ere, zeintzuk diren zuen top bosta, eta ea gurekin ados zaudeten, ala ez. Besterik gabe, ikusiko dugu iraia nola datorren, 4 partida oso zail ditxu aurretik, lehenengua noetan larun batian Real Madridin kontra, osea que, aste amaieran bueltatuko gera analiziarekin. Hori da.